Eibar Euskadiko ekintzailetzaren hiriburua bihurtu zen otsailaren batean, 7. urtez jarraian ikasenpresa Asoka hartuz. Gipuzkoa, Araba eta Bizkaitik etorritako lanbide heziketako 1700 ikasleek hartu zuten parte. Asokaren 7. edizio honetan 300 ikasenpresa baino gehiago aurkeztu zituzten ikasleek. Euren produktuak Txaltzaselain eta Untzaga plazan jarritako karpetan erakutsi zituzten goiz osoan zehar. Aurten 7 urte bete dituen ikasenpresa Asoka teknikak antolatzen du Eibarko udalarekin batera, hiria lanbide heziketako ikasleen urteroko hitzordu honen egoitza bihurtuz. Teknika Euskadiko lanbide heziketari aplikatutako ikerketa eta berrikuntza zentroa da Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailak bultzatuta. Esatea, nire lehenengo aldia dela horrelako Asoka baten, ni lanbide heziketako sailburu ordetzatik nator, eta egia esan ikusgarria dela zuen arpeiak ikustea hemen, zuok zariek gaur hemeko benetako protagonistak, aprobetxatu egun hau zuen lan ikaragarri erakusteko, hemen dauden pertsona guztiei, nik uste dut hemen interesgarria izango litzatekeela ere, enpresak, etortzea inguruko enpresak, futbolean esaten den bezala, neguko fitxajeak egiten, ez? Hacer fitxajes de invierno. Interesgarri izango zen, zuen propuestak oso onak direlako. Nik uste dut, guretako bentsat, udaletzen dago, ekintzailetasunaren gertaera importantenetarikoa da burtian zehar. Azten gara urtarrilean honekin, ikasenpresa feriziakin, eta gero, otsailean beste gertakizun bat edukiko teknikarren azpiegituran. Eta, nik uste dut, udal honek ekintzailetasunarekin duen konpromisua adierazten du ekintz eta gertakizun hauekin urtean zehar. Ikasenpresa ikasgeletan eskola enpresak sortzearen inguruan garatzen den heziketa programa bat da. Proiektuaren helburuak gaitasun ekintzaileen garapena bultzatuz enpresaren mundua gelara gerturatzea, beste kultura eta errealitate batzuetara gerturatzea eta ikastetxeen arteko lankidetza sustatzea dira besteak beste. Horretarako ikasleek enpresa txiki bat martxan jartzen dute eta arekin lotutako jarduera guztiak egin behar dituzte. Irudi korporatiboa, administrazioa, marketinga edota salerosketak. Euren produktu eta zerbitzuak errealak dira, ikasleek beraiek egindakoak edo komertzializatutakoak. Eta ikastetxeetan egiten duten lan indartzeko, otsailean Asoka ospatzen da Eibarren. Ikasleek bertan salmenta puntua lantzeko eta publikoari euren produktu eta zerbitzuak eskaintzeko aukera daukate. Orain dela 3 hilabete egin dugu enpresa bat, deitzen den Egur Joko, eta dakau blog bat eta itzen ditugu enkarguak eta joku hauek dare gure enpresan. Sanblazak, bizkotxuak, roskillak eta hemen ikusten oso guztia. Oso polita izan da, gauza pilo bat ikasi ditugu eta holan jarrituko gara. Prozesua bakoitzak bere, irakasleak lana banatu ditu eta bakoitzak bere egin dago eta gero ona ekartzerakoan zerbitzen ditugu batzuk eta... Poltza personalizatu egiten duz, bakoitzak beran gustora, zegoen nahi zuen dibujuekin. Piskat estresanti izen da, baina oso divertigarrixe da entretenidu. Bai, ze holan ikusi ditxau zer dan enpresa bat montetik da, ze gauzan bihau zen. Gure enpresa hori da, hori konbotzen du, ordenagailuak modifikatu egiten du, software mailan konpoketa egiten dugu eta hardware mailan, esan lehen bezala. Eta begira, gure formazioa nahiko ona da. Hau da 2. urtea egiten duguna eta oso gustora gaude. Ikasenpresa mailan hau da lehenengo urtea egiten duguna eta nahiko gustora gaude. Ikasenpresa Asokan parte hartu zuten 1700 ikasleak Euskal Autonomia Erkidegoko lanbide hezkuntzako 78 ikastetxetatik etorri ziren. 300 ikasenpresa inguru aurkeztu zituzten, iaz baino 100 gehiago. Aurten aurkeztutako ikasenpresetatik 158 Gipuzkoako ikastetxetakoak izan ziren, 135 Bizkaikoak eta 24 Arabakoak.